Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsalde on eta ongi etorri berriz ere Euskal City saio berri batera. Gaurkoan gurekin Angel eta Andoni izango ditugu. Oso herri ezberdinetatik etorriak, beraz nahasketa polita emanen digute. Zarrakaztelutik eta Leitzatik datozkigu gaurkoan gure gonbidatuak. Ea punturen bat aurkitzen duten haien herrien artean eta talde ederra osatzea lortzen duten. Ikusi nahi aldituzu, Aurrera ba! Ni Andoni Amadoz naiz, 21 urte dauzkat, eta leitzarra naiz, leitzakoa naiz eta zizurren bizi, baina ni leitzarra naiz. Ni Angel Aietxu naiz, 42 urte ditut, eta Zarrakastelukoa naiz. Momentu honetan irakasle egiten du lan, bino baita ere musikaria naiz. Musikaria erdi profesionala nintzen, bino gustatzen zait musika eta beti horri ibili naiz eta horri ibiliko naiz. Kaixo? Kaixo, zer? Zu nortzara? Ni Angela naiz. Eta zu? Ni Andoni. Apa, Andoni. Ni 21 urteko mutila naiz, eta orain ikasten dabilena, historia eta kazetaritza. Aiba. Eta orain 4. urte hasi behar dut, eta hori, ja bukatzeko gogoekin. Ni 42 urteko mutila naiz, Zarrakastelukoa, lehen esan duan bezala. Eta hori, ni irakaslea naiz. Oaintxe bertan ikastetxe batean haitzen naiz, eta hori, eta baita ere bi alaba dazkat, eta eskonduta nago. Euskaldun zarra naiz, nire ama hizkuntza euskara da, eta etxean batez ere amarekin eta senideekin egiten dut euskaraz, eta gero amaren familia guztiarekin, baita Leitzako kuadrilarekin, eta aitarekin erderaz, bera ez delako euskalduna, baina guztiok elkarrekin gaudenean beti ere euskaraz, berak ere ulertzen baitu. Zuka zoritxarrez ikaztu dalako ikasi, ulertzen dut eta askotan jakinen nuke nola egin edo nola ez, baina naiz inoiz ausartzen. Eta ez dakit ala den euskalki baten, baina leitzarrez hitz egiten dut beti. Bai. Edozein lekurazoa zela beti dago euskaraz dakien norbait, eta eguneroko bizitzan beti euskaraz egiten da normalean. Ni euskaldun berri naiz. Ikasi nun, lehen da bizi nire kabuz, baina gero hizkuntza eskolan aitu nintzen ikasten. Eta zorionez, euskaldun batekin eskondu nintzen, eta nire bikotearekin egiten dut euskaraz, eta orain nire alabekin baita ere egiten dut euskaraz. Zuka, egiten dut zoka, nahiz eta norbaitek ikasi hitz egiten duenean, nik zehozel ulertzen dut, problemari gabe. Eta euskalkiren bat, Nafarra bai. Hola, saiatzen naiz ni beti hitz egiten nafarreraz, eta hala da. Gure zonaldian nahiko zaila da euskaraz bizitzea, ez? Ez da oso egoera erraza euskarentzako bai. Baina hala ere, euskaldunak daude eta posible duzu hori euskaraz hitz egitea eta hori. Baita ere, asteburutan euskaldunen kopurua hirukoizten da, eta ez da zaila entzutea euskaraz herriko kaleteatik, orduen hori. Ongi. Zu? Zarrakastelutik eta Leitzatik etorri zaizkigu gaurkoan gure bikote, eta pentsa, ez? Iparraldea eta goldea. Eta goldea. Oso polita egingo duzu gaurkoan seguraski. Lehenengo atalari ekiteko, utziko dizkizuet hemen, mahai gainean, kartulinetxo batzuk, hitz egin ezazuen, zuen herri eta, herriei buruz kasu honetan, ezpeitira auzoak. Hori da. Bale. Perfecto. Hasizu. Ni? A ver. Herritarren arteko harremanak, giroa, lagunak.
Ba, esan Leitzan herri giro polita dago. Ez da herri txiki bat, 3.000 biztanletara ez gara llegatzen, baina esan dut, hain txikia ere ez da. Eta esan gazteen artean, helduen artean, denak ezagutzen gara elkar, eta giro polita dago, festetan edo bazkariak edo afariak egiten direnean eta bar. Egia esan denak elkarrekin joaten gara, naiz eta kuadrilla ezberdinetakoak nahastu eta bar, denak elkarrekin joaten gara eta giro polita dago esango nuke. Zarra Kastelun? Ba, behitu, Zarra Kastelu, bueno, Leiza baino 500 biztanle gutxio dazka, eta, bueno, zuk esan duzunan gutxi gora bera, ez? Denok elkar ezagutzen dugu, eta bai, kontuak izango dira, seguro, bai. Baina Zarra Kastelun gertatzen dena da, azken 20 urte hauetan, beste herrialdetatik etorri da jendea lan egitera, nekazaritzan. Eta horrek eman dio herriari beste giro bat, ez? Eta, bueno, polita da, ez? Desberdina. Eta elkarbizitza arazo handirik ez daude, baina ez dago kulturen arteko elkarreraginik, eta igual hori pena ez, igual hor zertxo bait egin behar da gure artean edo ez dakit. Baina gero herriko jendearekin da, bueno, ez dakit betikoa esan edo bertakoak, bai denok ezagutzen gara eta antolatzen dira gauzak, egiten dira ekintzak, ekitaldiak antolatzen dira eta barrekoak, baina hori ez, agian beste motatako herria gara ez, Leiza baino askoz desberdinagoa, eta hori nabaritzen da, igual bizitza arruntean, egunerokotasunean ez dakit. Ja, Leitzan ere egia esan badago zonalde askotatik etorri den jendea, eta ez dago arazorik, baina zuk diozuna da, Leitzan ere ez dago kulturen arteko joku hori, eta askotan, egia da umeak ja txikitatik ze asko Leitzan jaioak dira, eta bertakoak dira, eta bai ez dagoela arazorik, esan nahi dut, Leitzarrak direnak edo hemengoak direnak eta kanpotik etorri direnak eta txiki-txikitatik elkartzen dira eta ez dago arazo handirik. Baina egia da, nik hori ere Leitzan askotan gertatzen da eta nabaritzen da. Askotan. Beste bat hartu behar dut bestela. Euskararen erabilera herrian eta lagun artean. Bistan dago Zarra Kastelun oso zaila da euskaraz bizitzea, ez? Eta, nahiz eta euskalduna daude eta bilatzen baduzu euskaraz hitz egin dezakezu. Hala ere, zure egunerokotasuna euskaraz egitea nahiko zaila da. Egia esan gure herrian, nahiz eta euskaldun gehiegi ez izan, euskaltzale piloa daude, eta tabernetan, eta agurrak eta hori euskaraz dira, eta baita ere kuadrillen edo elkarten izenak euskaraz daude, eta giro euskaldun pixkatola bai badago, baina ez da Leitzako bezalakoa, hori nabarmentzen. Egia esan Leitzan mundu guztiak hitz egiten du euskeraz. Ez dakite unekotan zen baten, baina ume guztiek dakite euskeraz, umeen artean beti euskeraz aritzen dira, gazteak ere bai, helduak ere bai, zaharrak zer esanik ez, eta hori ere nabaritzen da, bai eskolara joan, edo osasunetxera joan, edo udaletxera joan, edo zerbitzuetan nabari da mundu guztiak euskeraz egiten duela, eta egunerokotasunean ere euskaraz hitz egiten dugula. Beraz, erresa da. Askotan barnetegi moduko bat ere bada, euskaraz ez dakien bat hor sartzen balin bada, euskarak ikasiko du, segituan, arazorik gabe gainera. Bai. Beste bat?
Bakoitzaren zaletasunak, garatzeko aukerarik duzue herrian, auzoan? Nik esan nuke baietz, kultura bizi desente dago herrian, egia esan, dantzariak badaude, abesbatza ere badago, irakurle taldeak badaude, musika taldeak ere badaude, eta kiroletan ere bai, kirol asko daude, pilota, bai. Futbol taldeak ere badaude. Uste dut eskubaloi talde bat ere izan duzela edo badagoela oraindik, eta esan dut, badago aukera zaletasun desente jorratzeko. Agian, pintura edo lantzeko adibidez ez dago, argazkigintza lantzeko eta adibidez ez daudeola taldeak edo, baino bestela bizitza asko dago bai. Bueno, Zarrakastelun gauz bera, nolabait Zarrakastelu taleiza aldetik, bai, eta bai, beti aurkezten duzu norbait musikari buruz hitz egiteko edo literaturari buruz hitz egiteko, eta ez da arraro hori zure zaletasunak dituen norbaitekin topoitea, ez? Hala ere, esaten duzuna, agian igual zerbait zehatzago, igual ez duzu aurkitzen, baina, hain herri txikian ere ez daila da, ez da hiri bat, ez da... Ez da hiri bat, hori garbi dago. Eta kirolaren aldetik ere, agian Zarrakastelun ez duzu gehien gustatzen zaizuna topatzen, baina hala ere, abaniko, hor bauzu abaniko polit bat zertzo baiteitiko, Bai. Azken hartuko dugu. Bai? Galdera librea. Ez da, nik Zarrakasteluri, nik ez dut inoiz ikusi eta galdetu nahi nizun zer den zuretzako herriko gauzik politena. Nire herrian, politena, agian, ez dakit, jendea nik uste dut, nik jendea azpimarratuko nuke bai. Bai, oso herri irekia da, etortzen baldin bazara herrira, seguro aurkituko duzu norbait pote bat hartzeko da, hori da, ez dakit, bai, nik uste irekia dela, bai. Eta Leiza? Esango nuke jendeaz gain, ze giroa ere oso polita da eta edozein momentutan badago jendea tabernetan eta herriko plaza nume asko ibiltzen dira beti frontenisera jolasten eta oso gauza polita da. Baina hortaz gain esango nuke Aldezarra batez ere nik uste Leitzako politena dela. Bai plaza edo bai Aldezarreko edozein kaletxo polita dela. Eliza ere oso ikusgarria da. Natura baita ere, ez Leitzan, paisaia oso polita da. Oso dena mendiz inguratuta gaude eta badago bide berdea, plazaolako bide berdea. Egia. Eta oso zonalde polita da. Hori ere, bizikleta zibiltzeko, oinez zibiltzeko, jende asko joaten da. Astebukaeraro, badago norbait. Gu behitu, justo kontrakoa, baina gure paisaia ez da inberdea, baina bai berezia hor ditugu bardeak, baina Zarrakastelu da bardeen atea, hortik etortzen dira batez ere Artzainak Pirineotatik, eta bai, beste montatako paisaia da eta desberdina, hegoaldekoa, tipikoa, eta bai, kuriosoa da. Baita ere dugu hor Olibako monastegia. Egia da. Eta bai, zertxo bai dago baita ere. Ursue dugu nahiko hurbil, eta bai. Arantxa Urreta Bizkaia eta Bernardo Atxaga asko gustatzen zaizkit. Ez dut beraien lan askorik irakurri, baina irakurri dudan asko gustatzen zait. Hondartza, hemen ez dago hondartzarik eta nabari da eta hondartza beti. Denetik entzuten dut, musika, dena, euskal musika, erderaz, inglesez, lehengo musika, oraingoa, musika klasikoa, musika instrumentala, denetik. Aukera dudan guztietan edozer gauza entzuten dut, eta zoritxarrez ez dut instrumenturi jotzen. Gustatuko litzateke, baina ez dut fundamenturik.
Ba, irakurtzea. Egia esan, kirola egitea gustatzen zait, baina askoz zaletasun handiagoa dut irakurketari. Adibidez, Bernardo Atxagaren liburuak ez guztiak, baina gehienak irakurri ditut, baita ere musikan aldetik Mikel Laboa gustatzen zait pilo, eta arte munduan Jorge Oteiza da oso referente politan niretzako, Mendia. Mendia nahiz eta, hondartzara joan behar da, oain batez ere alabakin da hori, alabei gustatzen zaien hondartza jatea, eta egin beharreko gauza da, eta gustora, baina nahiago dut Mendia. Musika asko gustatzen zait, nire burua melomanotzat jotzen dut, eta gustatzen zait musika estilo pila. Rock and roll klasikoa gustatzen zait, baita ere rockabilly, psikobili, gustatzen zait soula, gustatzen zait musika beltza orokorrean, soula musika beltza orokorrean, rhythm and bluesa, bai country rock eta country baita ere. Nire bilduma dakat hor hilabetero diskak erosten ditu, eta gustatzen zait pila musika. Irakurtzea. Gustatzen zait irakurtzea. Kirola egitea polita ikusten dut eta garrantzitsua iruditzen zait, baina, denboraz ez dut askorik egiten. Ikusten da, uste baino gauza gehiago dituztela komunean zarrakazteluk eta lehitzak, ez? Bai. Kopurua dela eta zaletasuna garatzeko aukera eta hori dena. Beraz, ze ederki. Nik orain proposatuko dizuedan gaia da COVID-aren gaia. Ea nola eragin duen, bakoitzaren bizitzetan, ja ez eskualdean, bakoitzaren ez dakit bizitzetan, eta gero ze gogoeta ateratzen zuen horren inguruan ere, eta ze positiboa ere ateratzen ote duzuen, edo proposatzen dizuet horren inguruan solasteko. Bale. Hasiko naiz? Venga, hasi. Egia esan, konfinamentua gauza kuriosoa izan du da, ez? Nik uste inork ez zuela, espero hainbeste denboran etxean sartu eta ateratzeko aukerarik ez izatea. Eta nik uste hori dela bai edo bai ateratzen den gauz garrantzitsuenetako bat, ez? Osea, etxean hainbeste denbora egotea. Bai. Eta nik uste plazaratu duela etxeak ze garrantzia duen eta etxeak nola izan behar diren, osea, zeinek ez du nahi izan jardintxo bat, edo balkoitxo bat, edo terrazatxo bat, etxetik pixkat atera eta aireak pixkat eman zezan, ez? Arrazoizu. Gaina hori esaten zuna, lehendabiziko asteetan, konfinamenduaren lehendabiziko asteetan, ematen zuen nola panorama distopiko bat eta zientzia fikziozko pelikula bat ematen zuen, da nik onartu behar dut horrek ikaratu nindula pixka bat, eta bai nola batez ere aurrak, ez? Nola moldatu diren. Nik horatzen dut lehendabiziko astetan, nik uste estado de alarma bukartzear zegoen. Eta nik esan nion nire alaba nagusiari, Kloe, nahizu ateratzea, zaborra botatzea, eta esan zidan, bai, venga, batzen, baina debekatuta dago, ez? Bai, debekatuta dago, baina, trampa txiki bat eginen dugu, eta joan ginen, hola, zaborra botatzea eta kontenedorear, kaletik ateratzera, esan zidan, aizu aita, baina ze handia den kalea. Enekien hain handia zela. Eta hori, nola aldatzen dizun ikuspuntua, ez? Hainbeste denbora etxean egotea. Pentsatzen nun baita ere, espetxetan dauden jendez, ez? Nola, hori. Bai, edota, ez bakarra espetxetan, haien gizartean sartuta ez dagoen inor, Zarakaztelura edo Leitzara etorri diren etorkinak bezala, ez duetela inor guk gutxienez badaukagu lagunekin harremantzeko moduak, edo
edo ordenagailu bat ez daukanak, adibidez, edo mugikorra ez daukanak. Hori da. Ze guk baraken neukan aukera norbait deitu eta ez dakit lagunekin edo gurasoekin edo dena delakoarekin hitz egiteko, edo ikusteko, baino, karo, horrelako baliabideak ez dauzkanak, zaila dauka. Eta gainera, imaginatu hirietan, ba, bueno, pues, hori, solairu txiki batean bizi diren pertsonak, hola, eta hori igual daudela 20 pertsona pisu txiki batean, da, ba, imaginatu, esparru gabe bizitzea. Bai. Eta baita ere nik adibidez, gustatu zait izugarri adibidez gauetan, ze ni bizi naiz kamio baten ondoan, errepide baten ondoan, eta gauetan deus ez entzute, baino ezerrez, esaten nuen, enuen uste hainbesteko isiltasuna lortu zitekeenik, herriaren erdian bizita, inongo kotxerik pasagabe, inongo soinurik pasagabe, hori iruditu zitzaidan gauza zoragarria. Eta lehen, zuten ez genitun txoriak, entzuten ziren baita ere. Baita ere. Oso soinu arraroak entzuten ziren, da nahiko arraroa izan zen. Lanen aldetik baita ere, imaginatu, lan eiteatxean, bi alabakin, bere beharrekin, bere eta nahiko zaila egin zitzaidan niri adibidez, denboraldi hortan. Gu ere, ni ikasketen aldetik, izan du da nahiko zaila ez, zen klase bat ikusi eta apunteak hartu eta ikasi azterketetarako, baina nahiko astuna izan du da. Azkenean zen, izan du ziren, gogoratzen ez, etxean sartu eta aurreneko astea, aste terdi bi aste horiek, ezer jakin gabe, ezer bidali gabe, gelditu ginen, bi aste jai edukiko bagenitu bezala, eta batean izan du zen, egun batean klase bat, eta beste bat, eta beste bat, eta beste bat, eta bi ordu sartu, eta beste bi, eta beste bi, eta azterketetarako prestatu, eta nola inorketzekien nola jardun, irakasleak egun baten gauza bat esaten ziguten, baina gero unibertsitateak beste gauza bat esaten ziren hurrengo egunean, eta nahiko zaila izan du da. Eta, izan du da, azkenan gu ere, hiru senide gara eta ja, heldutu gara, baina bakoitzak ere bere lanekin, eta gero gurasoak ere lanean, beraiek etxetik kanpo egin dute lan, zorionez, eta gutxienez bagenukan tartea hiruak egoteko, eta gure gurasoak ere aize hartzeko, eta baino zaila izan du da, bakoitzak behar zuen bere ordenagailua, bere konexioa, bere orduak klaseak hartzeko, eta apunteak hartzeko, eta azterketak egiteko, eta ni gogoratzen naiz, adibidez azterketak egiterako, maiatzean egin ginu zen, eta nik esaten nien, orain azterketa daukat, ez sartu inor, ez mugitu inor zaudeten lekuetatik, ez egin soinurik, porque azterketa egiten ari naiz, eta denbora daukat, eta alde noberen egin barra da, mesedez. Eta izan du da, azkenean, denon arteko beharrak enkajatzen saiatzen gutxienez, eta zaila izan du da. Normal. Bai. Eta azkenean guztioi pasa zaigu hori, ze guztioi pasa dugu edo lan aldetik, edo ikasketa aldetik, izan du da, hor denari berdintu gaituela. Izan du da, nahiz eta izugarrizko etxea izan edo tal, etxean gelditu behar balen bazinen, etxean gelditu behar zinen lanean, eta denak hor gutxienez berdintu gaitu, eta zu duzuna, modu batera, porque ez da berdina lanetik atera eta izugarrizko sukaldea izan, edo sukalde txiki bat izatea sukaldatzeko. Orduan... Eta normaltasun berri honekin, zer pesatzen zuen doni? Ostras, ateratzeko eta lagunekin ibiltzeko da hori? Gauza zaila da, nik uste askotan buruarekin jokatzea zaila egiten zaigula. Zer nik uste izan duela, denak, nik uste orain arte ezkinekiela etxean egon eta gelditzen, eta nik uste ez dugula ongi ikasi zer den etxean gelditzea, eta gure bizitza pixkat geldiaraztea. Ze izan du da, normaltasun berrira sartu, eta
berriz lehengo bizitzara bueltatzea. Musikoarekin eta dena delakoarekin, baino ez dakit zer uste duzun, Angel? Nik kulturalki nahiko ezkorra nago, eta bai, iruditzen zait, galdu ditugula, ez dakit, kontzertuak guain ikusten duzut hori telebistetan edo sare sozialetan edo bai nola benetan egoera honek beldurra ematen dit eta triste jartzen hau baita ere, porque ez dakizu zer izango den hurrengo pausua eta ematen du, lehen esaten nuen bezala, ematen du panorama distopiko bat eta ez dakit. Osea, nik ere, eta harrigarria da nola ohitu garen ontara, ze esatezu, nik adibidez orain, ez dakit, jende asko ikusten dudanean, jada, ostras. Osea, hemen ez dira distantzia mantentzen, edo hemen ez da tal, edo adibidez, telebisteko programetan lehen izugarrizko jendetza zegoela atzean edo publiko moduan, eta orain horrelako zerbait ikusten baldin badut, osea, ez duzu, eske ezin da, ez? Eta ohitu gara izugarri azkar egoera berri ontara, eta niri ere horrek kezkatzen dit, osea, batez ere kulturalki, ez dakit, osea, editorialak edo argitaletxeak edo idazleak, baita musikariak, lehen, ez dakit, osea, 5.000 pertsonentzat kontzertu bat egin behar balin bazuten, orain 500-entzat egitea, harrigarria iruditzen zait. Eta gaina nola egiten dien, ze mundu guztia horrez erita, distantzia mantentzen, ezin da dantzatu. Zer egin, eta da... Pena ematen du. Eta ikusi beharko da noiz arte jarraitzen dugu nola, eta ikusi beharko da. Ongi da, laiztar pasatzen den. Bidaiatzea asko gustatzen zait. Azkeneko bidaia, justo gainera, zori gaixtoko birus honen aurretik, Jerusalenera eta Palestinara egin nuen bidaia bat izan duzen. Aitarekin, Eguberrietan azterketa bukatu eta 2 astez joan gainenara. Bidaia gustatzen zait, eta azken bidaia nik uste izan zela 2017an joan nintzen nire familiakin Eskoziara. Konfinamendu eta gora berak. Baina orain beste gai bati ekingo diogu, utziko izkizuet hemen 3 gai, eta bakarra aukeratuko duzue, pixka bat horren inguruan solasteko, irakurrita ze impresio ematen dizuen, edo ze tortzen zaizuen burura batean, eta zuen kurritu zaizkizuen gauza kontatzeko. Bakarra, orduan bakarra? Bakarra, bai. Ze andoni? Erdikoa adibidez? Erdikoa? Baina. Artea, prekarietatea, sorkuntza. Begira, hitz egiten ari ginen ari ora, gainera. Neri arte asko gustatzen zait. Mundu kulturala generalean izugarri gustatzen zait. Ez dakit zuri, zu musikaria izan da, Angel, pentsatze dut ere gustatuko zaizula. Bai, arteak, beti ematen niri bizitza, ez dakit, edozein ikuspuntutik, hau da, ikuspuntu audiovisualetik edo musika aldetik edo, bai, artea oso garrantzitsua da nire bizitzan. Baina arteak normalean ez dit lagundu galderak erantzuten, baizik eta beste galdera batzuk hori galdetu dizkit eta hori oso polita da, ze nolabait arteak proposatzen du beti zure buruari buruz ikertzea, nolabait, ez? Eta barruan begiratzea. Eta bai, hori oso polita da horregatik, eta beti gustatu zait, beti interesatu zait arte garaikidea edo literatura edo musika eta polita da bai. Enetako gaina oso garrantzitsua da nire lanan, beti saiatzen naiz klasetan sartzea arte jorratzen duen gaien bat eta hori. Bai, niri ere, batez ere, beti gustatu izan duzait, baina gogoratzen iz orain lehen esan dizut historia eta kazetaritza ikasten ari nintzen. Eta historiara sartu nintzen, ze 2. batxilergoan eduki nuen irakasle zoragarri bat, artearen historiako irakasle zoragarri bat, Mirentxu, ez dakit ikusten ariko den, baina ikusten ari bada, besarka handi bat berari,
eta hain ongi ematen zituen klaseak eta hainbesteko gogoarekin, eta hainbeste gustatzen zitzaion, azkenean esan nola, jo, nik ere hori ikasi nahi dut. Eta, bueno, ez dago kazetaritza eta artearen historiaren doble gradu bat, gradu bikoitz bat, baina, bueno, historian ematen da eta niri horregatik izugarri gustatzen zait. Eta arte garaikidea batez ere, museotara joatea eta esposizioetara joatea, eta izugarri gustatzen zait. Eta arte txikia, adibidez lagunek egiten dutena, edo lagunek ateratzen dituzten argazkiak, edo egiten dituzten diseinuak, edo margotzen dituzten gauzak, izugarri gustatzen zaizkit. Eta gainera beti babestu behar da. Bai, eta oso garrantzitsua da hori babestea. Eta, bueno, zuk esan duzu arte txikia dela eta ez dakiz zer. Baina nik ez dut pentsatzen txikia denik. Justu kontrakoa, orrazten da dena, orrazten da sorkuntza, orrazten da ideiak dira, eta bueno, gauzatzea, hor prozesu bat dago, eta prozesu hori oso polita da, eta gainera artean gehien edo importantzia gehien duena da prozesua, sorkuntza hori da. Bai, nik horren esaten duzula, nire lagunei beti esaten diet. Jo, erosiko dizut, jarri prezio bat eta erosiko dizut egiten ari zarena, porque iruditzen zait, azkenen artea ordaindu behar da, eta askotan jendeak esaten du, bai, egingo didazu hau, edo margotuko didazu hau, behar dudala lan baterako, edo behar dudala ez dakiz zertarako. Eta, nik beti esaten dit, eta eske oso astuna naiz horrekin beti esaten dit, jo, erosiko dizut egin duzun hau, edo margotu duzun hau, edo, atera diska bat eta erosiko dizut, edo, iruditzen zait, azkenean horregatik iruditzen zaidalako sorkuntza lan bat, harrigarria, ez? Buruari galdetu eta ideia bat izan, eta ideia horri eutsi, eta beste ideia batekin lotu, eta iruditzen zait prozesu zoragarri bat, ez dakit, zuk musikari bezala ere izan duzu askotan. Bai, gainera, zuk esan duzunarekin ados nago, azken finean, ohitura daukagu, etorriko da norbait eta joko du, eta pentsatzen dugu askotan, nola, edo egiten duzuna gustatzen zaizu, eta, musutruk egin duzu, ez, azken finean, musika edo artea edo sorkuntza edo, ez dakit, zerbitzua da, eta zerbitzuak pagatzen dira, eta askotan ez dugu ohitura horik. Konfinamenduan ere ikusi dut nola, baita ere, sorkuntza edo gure etxean, agian baliabiderik gabe, egin ditugu gauz pilo bat, eta ikusi dira telebistetan eta sare sozialetan nola jendia korto bat edo ez dakiz zer, edo artelan bat egiten zuten eta ez dakiz zer, eta hori oso politai da, eta interesgarria baita ere. Eta zoritxarrez ez dago, zuk ziozuna, ez dago ongi ordaindua. Eta nik uste adibidez, artearen munduan bizimodu edo ogibide bezala izatea nahiko zaila dela. Azkenean ez dugulako ohitura eta ez dugulako esan betidanik, hau ordaindu beharra da, edo honek prezio bat dauka, edo honek askotan igual ez dakit, kuadro bat erosteak ez dakit zenbat patu beharra den, baina igual asko iruditzen zaigu, baina horren atzean nik uste lana badagoela eta lan hori baloratu beharra dela. Bai, honen hildotik ere, baita ere beste eztabaida sartu daiteke. Zer, alde batetik dago industria eta artea, eta gero industria artistikoa. Eta, guain ikusi dugu nola industria artistikoa baita ere krisialdian dago. Eta, bai, konsumitzeko orduan baita ere zer nahi gozu, adibidez, musikaren aldetik. Radioformula edo, ez dakit, beste talde bat, beste motatako talde bat nahiz eta igual estilo desberdina izan, baino badute oso abesti landuak eta referentzia pilo bat dituztela eta ez dakiz zer, badakiz zer. Bai, hori askotan ere adibidez, niri irakurtza asko gustatzen zait, eta beti ere saiatzen naiz, edo argitaletxe txikiak, edo idazle hasi berriak erosten, azkenan horregatik oso ongi dago, mundu guztiak irakurri duena irakurtzea,
zerbaitengatik irakurri dutelako, ez? Pues agian ona izanen da, edo oso ritmo ona dauka, edo oso figura polita dauzka, baina beti gustatzen zait hori, pues, txanponaren bestaldea ikustea, eta esatea, bueno, pues, hau, haundia, oso ongi dago, baina agian hainbesteko garrantzia eman ez dioten honi ere, pues, aukera eman bertzaio, eta polita izan daiteke. Bai, baina igual ikuspuntu kritiko batetik, ez? Eta konturatzea zer dagoen ongi, zer dagoen gaizki, ze ikasketak atera ditzazkezun, eta bar. Eta beti ere kontuan hartuta, azkenean artearen industriaren atzean pertsonak daudela, eta askotan, eguneroko bizitzarekin behar dutela, eta hori ere ordaindu behar dela, eta prezio bat daukala, nik uste hori dela garrantzitsuena ere. Itxasoa falta zaio, eta giroa, ez dakit, nik uste oso ongi moldatzen garela denak elkarrekin, eta festak ere politak dira, nik uste besteak baino hobeak. Jendea oso jatorra da, eta bai irekia baita ere, pentsamolde nahiko irekia dugu herrian, eta bai badago baita ere komunitate sentimentu oso polit bat, eta ez dakit jendea, beti jendea azpimarratzen dut. Eta gainera oso herrian hitza da, gaur egun kultura desberdineko jendea bizi da herrian, eta hori polita da. Eta faltan botatzen dute agian kontzertu gehiago edo erakusketa gehiago, nahiz eta egiten ari dira, eta hor daude kolektiboak eta egiten ari diren lana oso polita izaten ari da, eta bai. Bueno, artea eta prekarietatea, beraz, eskuz-esku lotuta. Bai. Zoritxarrez edo. Bai. Baina bai, oso interesgarria. Beste hitz batekin atorkizue, beste ez, hitz batekin atorkizue, zuentzako lehenengoa eta berria. Urei izena du. Urei da, hitza, sakanako hitz bat da, bai? Eta 3 aukera emanen dizkizuet, bale? Lehenengoa da eduki, bigarrena da mozkortu, 3. galdu. Nik uste galdu dela. Niri ditzen zait baita ere galdu, bai? Urei. Ez duzu asko pentsatu? Ez dakit. Sensazioa, urei, ez dakit. Bai, eske eduki, urei, ez dakit, mozkortu ez dut uste. Ez dut uste. Eta nik uste galdu, urei dut, ez dakit. Mozkortu, likidoarekin, igual bat dago. Baliteke. Nik esan nuen hori. Nire izte basakan arrara, berak jakinen du daukazti esaten balin badut, baina... Bai, nik esan nuke hori dela. Bai? Galdu, bai. Ba, ez da galdu. Eduki da, arrazio izaten ez da mozkortu, baina eduki esaten da behizakanan. Bueno, zerbait ikasi du. Saiatu zarete eta gainera intuizioari kasu handia egin diozu eta ez da gaizki hori ere. Eta hemen badugu hitz bat, aditz bat guretzat ezaguna dena, baina kasu honetan ez da guk ezagutzen dugun adierazpenarekin erabiltzen, erronkarin erabiltzen zen, edo da, pentsatzen dut, lotu esaten dute, baina ez lotu atxiki edo lotu estekatu, baizik, 3 aukera emanen dizkizuet, bai? Lehenengoa da larruaio, bigarrena da ezkondu, eta 3. da itzali. Ezkondu? Eske ezkondu hori ere zentzu daka bi pertsona lotzea edo, baina ez dakit. Angel, Andoni, zer diozue? Zein ziren aukerak, larruaio, ezkondu eta? Itzali. Bueno, larruaio agian izan daiteke baita ere. Bai, lotu zaitezke baita ere. Zer izan daiteke? Ez dakit, igual itzali, Osea, bete beste, biak, osea, ez dakit. Suerte, botatzen dugu. Bai, zein esan entzen lukeztu. Nik esango nuen eskondu, bino, oain zalantzan nago, ez dakit. Pues ezkondu? Ezkondu. Ezkondu, ba ez? Kasu honetan ere, itzali zen. Ai, behitu, Andoni. Trampan jarri. Barkatu. Ez nire nekien ez pentsa. Eta gainera, hitzik ez duzu esmatu, baina plazerra izan da zuek entzutea, eta urrunetik etorri zarete eta eskertzen da. Gure etorri izana, gainera, aberatsa izan da elkarrizketa, eta polita izan du. Bai, oso polita. Eskerrik benetan, Andoni eta Angel etorri zenagatik.
Eskerrik asko zuei. Talde polita egin duzuenez, nor daki, agian sariren bate eroreko da, orduan. A ber. Ea ba? Mila esker eta ongi izan. Zuei. Agur. Agur. Ez da larrosarik, arantzarik gaberik, horixe dio esaera zahar batek, eta gaurko gonbidatuekin ere gogo eta horrekin uzten zaituztet. Zerbait nahi dugunean borrokatu behar dugula alegia. Hurrengora arte eta ongi izan.